parte argazkia hartzeko partetik niretzat ez da aldatu. Ez dut uste. Gero da dena informatika hori. Baina argazkia hartzeko ez. Ondoren golara ez da... Ez dakit, niri zaila egiten zaite hori esatea, ze niri gertatu zaidana da, ni ere hasi nintzenean, prentsa lanean, negatibokin hasi nintzen, eta gero digitalera pasatu, baina nik ere ikasi dudan arabera. Orduan ez dakit ze puntoraino gaur egungo nire teknika lotuta dagoen teknologiari bakarrik edo nire bilakaera ere bai, nik argi daukat, nik ikasi egin dut. Nire begirada findu egin dut, ikasi egin dut zer nahi dudan eta nola nahi dudan atera eta zer etzaidan interesatzen. Vale, teknologiak emateita aukera bat, lehen pelikula bat gehienez 1600 ISOko karrete bat zenon. Asko, gaur egun ematen dit aukera bat, lehen argazki bat planteatzen ez nuen toki batean, edo argazkia nahi eta nahi ez muitu batera bertzena, eta bilatzen nuen, eta hori atatzen nuen, gaur egun badakit beste modu batera dezakedala. Hori badago, ni ere konturatzen naiz... Mugak pusatu ditu, bai. Aldatu ditu hainitz, ez dakit, lehen argazki bakoitza egiteko gehiago pentsatzen genunaren sentsazioa daukat nik. Ze, etzenun ikusteko aukera, ondo edo gaizki zegoen. Ez, pentsatzen. Bai. Baina, bai, horretik, ez dakit aldatu egin duen, bai, hor badaude, bueno, ohitura aldaketa batzuk egon dire, baina ez dakit teknologiak behartuta edo bideratuta zerbait berria egiten dudan besterik egingo ez nuena. Ez patxi, leheno, guain dela hori dama dute, ezkontza batea jute zinen argazkik egitea, eta zenbait argazkik ez dituzun orduan, egon, eta gaur egon antzeko egiten dituzu? Ez beste, demora bera da zu egiteko ezkontzako argazkiak, egiten ditu hortako egiten dut, ez da berdin, denekin, argazki ba, ez da, niretzat gero aldatu da, lehen ziren, ilunpian, argazki, ez zinuen, argazki txar bat egiten zinuen txarra zer, falta zinuen. Orain ahal duzu informatika egin. Kutxo. Bai. Behin anartzeko argazkian, enetzat, ez da behar dira.